Imanol Ituino. Kaixo, ze moduz? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze moduz? Ondo. Ondo, nola etorri da magoa? Tira, soil etorri da. Bai, ni hori nola horrek zapatillak, nola esan du honek, modernoek eramaten dituzten, aitona zapatia horrek nik ez ditut. Zuk ez dituzu erabiltzen, eta tira, baina soil etorri zara. Bai, uste nuen zuk txak. Ui. Pargatu, bat agertu inda hor. Ja. Titarea da hori, ez? Bai, hementxe, beste kal. Aiba. Aiba. Bi dauzela, bi. Baina honek, mutil honek ze? Aiba. Bi titare, ara hirugarrena. Hiru. Lau daude. Edo bost... Ja, gozatxoa tingo gula. Wala, ikusi. Uau! Ja, baina... Eta nondik atea ditu honek titareak, ez? Eta honekin lan erajun leike, honekin? Titarekin? Bai. Nik ez nuke asmatuko. Bueno, koloretakoak, budan Nik ez gaudenez. nuke asmatuko, Nik ez nuke asmatuko. Imanol Ituino, sari bat irabazita etorri zara gainera, ez? Bai, sari bat eman berri date ointxe, Cáceresen ospatzen den Kongresu Nazionalean. Bai, Espainiako magoak elkartu zarete, eta Aretoko magian bigarren saria lortu zuzuk. Bai, hori esan zuten, mutiko honek ez du gaizki egiten da emango dutxegu. 25 urte ditu mutil honek. 25. Bilbotarra. Bai. Eta 25 urterekin ja, magia sariak irabazi zari da, beraz, Bueno, hori hasiera bat izate, espero gu, ez? Ja, eta zu, zergatik zara magoa? Bueno, galdera ona. Erantzun saia duen galdera ona. Bai, guazen araka. Bai. Baina ez diazu erantzun, zergatik zara magoa? Bueno, zeratik nazen magoa, esan pizka kasualitatez banaz magoa. Pizkat kasualitatez? Kaixo. Bueno, bai, magia niri beti nik gustatu izan jat, eta... Bueno, supuesto guztio gezaran magia borraz bat izan nun, txikitan. Baina, bueno, beste asko ez bezala nik irakurre egin nun. Eta nire asko gustatzen zitzaidan magia borraz hori, eta horrela pizkat horrekin hasita, pizka kasualitatez norbaiteko paritu zidalako, eta pizkat lan eginez, magoa bihurtu naz. Mago? Eta zer dakizu egiten? Bueno, askok esaten didate amaginarrebak desagertarazten ditudan, 500 biletak agertarazten dakidan, nik momentuz kartekin da, titarekin da, olako gauza txikiekin egiten dut magia. Gero ja ez dakit, olako beste gauza berezia horik behar baduzue, bueno, hitz egin dezakegu. Ja, baina magia handia eta magia txikia adibidez, ez? Edo gertuko magia eta magia handia aipatzen da, ez? Bai, hori da, lehen aipatu duzu, aretoko magia bada objektu ez oso handiekin egiten dena, sokekin egiten dena, edo pelotatxoekin, olako gauza, hurbiletik ikusteko, edo olako, ez dakit, erdiko distantzia batetara ikusteko aproposa dena, ez dakit, 150 pertsonen aurrean egiteko, hau da, ez da, olako kutsa hundiak erabiltze dituzten jokoak, tigre bat agertaraztia edo olako gauzak. Baina, bueno, politia da, niri, de hecho, gehiago gustatzen zait magia mota hau, olako gauza hundiak baina. Ze politia den, eskua nola manejatzen dituzuen, ez? Bai, ez dakit. Konturatzak, eta hori mangamotxian, gaina. Copperfieldek ez du hau egiten, Bai, hemen tramparik ez dauka. Tramparik ez dauka. Zuri ze mago gustatzen zaizu badako, zu mago fetitxarik? Bueno, nik uste guztiontzako Tamariz badela olako ikono ukiezin bat, ez da? Tamarizek asko egin du magiaren gatik, telebista saio bat izan zuen, oso importantea, bera ere, hor txikuste dugu. Itxusia da markakoa, humoreare badu, izugarria gainera, eta orduan, bai. Eta pizkat mago prototipotik aldentzen da, ez da? Ez da mago guapoa bigote duna frakakin jantzita, ez da olako mago elegantea da, guztiz kontrakoa. Zekien engainatu ite zaitu, oratoria alatza dauka. Ze magia egiten duzuenok humore ere behar duzue. Bai, bueno. Ze azkenean jendearekin harremantzen ari zarete, ez? Eta jendea ondo pasatzeko modu bada magia. Jendeak ondo pasatzeko. Hoize, eta magiak ere askotan ez humorea, baina bai barrea eragiten du. Askotan ez jakintasunak, hau da, nola egin du hori. Eta horrek nola bait barretxo bat pizten digu. Ez da barrea humorean abaizik eta sorpresaren, ez da, arriduraren barria da. Oso politia da. Eta tonto ja kartak atera ditu, pum, jarri ditu mai gainean, beraz.
Ba, nik eskatuko zenuela. Nik eskatu gabe ere, tira. Egingo gauzatxo bat, hementxe? Bai. Gertu, beira. Nik hemen baitut, magoek askotan esaten dute, hartu karta bat esaten dute horrela, ez da? Bai. Nahi dozuna esaten dute. Nahi hau nuke pakorekin egingo bat zenu? Bai, pakorekin egingo. Esaten dute, hartu karta bat, nahi dozuna, baina horrela erakuste dituzte karta, karo, eta horrela ez da ikusten ze karta den. Ikusten da atzetik, urdina atzeko parte ikusten da, baina ez aurreko partia, eta hori litzateke politena. Ez da, aurreko partetik aukeratzea. Orduan, aukeratuko zu karta bat, mesedez, horrela? Gustatzen zaizun bat, esaidazu, eta nik aterako dut. Baina gero zuzer egingo duzu. Nik ez dut asmatuko buruz gora daudelako. Beraz, oso erreza litzateke niretzako baita ere, beraz, esan bat ikusiko zuzer egingo gun. Hartu, aukeratu da, zein. Bat aukeratuko. Bai, ez aizu bat, ikustozun bat. Irua, bosta, jota, lau, ez aizu gola, laukoa. Laua. Eta hortxe eskinan itxiko gu. Eta hartuko ditut ere, bi dama beltzak, bale? Hemen txau, piketakoa eta treboletakoa, hortxe, bale? Pikak eta trebolak, eta zu, lauko pika, aukeratu zu, zozegatik, gustatzen jatzu, ikusi oso hor, eta lauko pika. Garaia zalako, aukeratzeko, ez dela baraja osoa pasatu. Oi, ez da, baraja osoa pasa hartan. Oixe, orduan, hemen txai jarriko gu, gertu, igual, zutuni jarriko na sobetu ikusi ezazuen hortxe, lauko pika, zeuk aukeratu duzun karta, hori ikusten da, ez da? Beira, lauko pika itxiko gomentxe, mai gainean, eta jarriko dugu bidamen tartian, hortxe bitartean. Eta lauko pika oso karta bihurria da, ez dakit dakizun, baina oso bihurria da, ikusi. Bihurria zuzara. Baina ikusi. Karta baino gehiago. Horrela ina bira, tak. Eta lauko pika buelta ematen du. Jole. Errepikako, txaloen gatik badakik gustatu zaizuela, ikusi. Lauko pika, hementxe jarriko, lauko pika tartian, bidamen tartian. Hortxe, ikusten da ondo, ez da? Hortxe, oso. Ikusi, bat, bita, hiru. Aiba, pixkat, larritu egin da, hemen gorri jarria bia. Bidamak, eta egiten dudan bagitzan beti behiratzen dutea, hementxe jarritzen du, lauko pika, espentsa aldatu dutenik, hortxe gorrituta, lotxatuta bezala. Gainean lotxa bakizue pegatu egiten dela, ez dakit dakizuen. Lotxa askotan pegatu egiten da, behira. Bai, horrela inezkero, lotza pegatu egiten da, gorritu egiten da, eta horrela karta guztiak, guztia dire. Eta damak, bueno, piropo bat bota damei, piropo bat, esan guapa edo, esan... Zer dituko jesu damei. Ez da oituta. Damei piropo bat. Zer ze polita zaiozu. Guapa, itutako ere gorritu egiten dira, dena gorritu egiten dira, karta guztiak. Guzi, Tira. Gorrituta. Ja. Bueno, badakit trukoa zein den, ez dut esango baina. Badakizu trukoa zein den? Ikusi egin dut, baina ez dut esango. Ja. Txantaje txiki bat ingoin. Nik uste zer ikusi. Baina, magian trukoa aipatu hemen gure mutilonek. Trukoa beti dago. Zerbait beti dago atzean. Bai, baina politena da ez jakitea zer den. Azken zinean, karo, jakinezkero dena galtzen du, ez? Grazia galtzen du, hori zera, magia galtzen da. Magia truko batean bihurtzen da, da politena da magia egotea, ez da? Ja, eta horri buelta ematea, eta nik sensazio izaten dut beti, engainatu egiten gaituzuela. Alegia, hemen tra egiten ari zarela, eta hemen dagoela. Engainatu baino, ilusionatu, ez, da hitza. Ja. Hitza datuko gu. Engainatu igual politikoek. Ja. Alegia, ilusioa da magia. Bai, horixe da. Guk trukoak eginez, trampak eginez, lortu behar duguna, zeuek magia ikustea, da momentu batez, ezinezkoa den mundu horretara bidaiatzea, ez? Hoxe politia garatu dira, nire poeta lortu dezu. Ze publiko gustatzen zaizu? Umeako helduak publiko desberdinak dira? Gehien askotan pentsatzen da magia umentzako dala. Hori izaten da, askotan egoten den pentsakera, edo igual ohitura, edo umentzako dala. Baina niri askoz gehiago gustatzen zaite helduentzako magia egitea. Umeek azken finean ez teki eso indik, umentzako igual magia gauza asko izan daitezke, ez da? Dena da sorpresa. Hori, dena da sorpresa ume batentzako, da umeak igual ez ditu zuk adidez, bakizu karta bat hartu euskero da hemen frotatu ezin dela aldatu. Ume batek igual ez daki hori oraindik, igual ez teko hori sartuta bere buruan, ez? Baina horregaitik nik helduentzako nahiago dut, eta helduek nik uste gehiago disfrutatzen dutela ere. Gainera, askotan, umentzako espektakulotan, gurasoak erabiltze dituzte euren umeak aitzaki bezala, da. Dantza egiteko bezala, plazan. Umeak ikusi nahi, magia nik ez, ni joango naz, Juan Marna zelako, trampa egiten dute eurek ere. Eta zun non ikasten dituzu magia trukoak? Bueno, esan bezala nik gogoratzen dute magia borraz kutxola baina orain ja profesional bidean zoaz. Esan diate, esteietan ere magia egiten duzula. Bueno, leku guztitan. Baina esteietan presizio? Baita. Eta zergatik esteietan? Funeraletan behar bada baita, bai. Funeraletako ulerne ezake, jendea zerura bidaltzeko. Baina esteietan, zer da? Askotan... Benetan maitasuna
mantentzeko edo. Ja. Ez dakite ez, baina askotan bai esaten dute kokteletan, olako, bakizue, baskaldu aurretik egoten den koktela da, olako apiskolabiz horretan, mago bat, jende artean joatea, magia egiten. Karterak lapurtzen, magia egiten, bueno, betiko egiten ditugun gauzatxoak egiten, hartu karta bat da, horra, da oso giro polita sortzen da, mago bat. Beira, mendik aprobetxatu gut, zeuek eskontzeko baldin basauzie. Beraz, bai, urna eskontzeko asmoa duenak, badakit zer egin behar duen, orain joeran dago, eta imano ditu ino bezalako mago bat eraman, eta... Baina bikotea euki behar da, deitu aurretik. Bai. Esan hori... Bueno, neska baldin basaria ditu dezakezu berdin, horrek ez du importa. Baina nonik ez dituzu? Liburuak badaude, magia liburuak badaude, gero badaude kongresuak, oin aipatuzun sari hori kongresu baten barruan eman didate, eta kongresu horretan egiten dira konferentziak, saltzen dira liburuak, saltzen dira revistak... Saltzen dira magoak. Magoak saltzen dira, bai. Bai, baina zuen ofizioa nik ulertua dudan ez behintzat oso zelosoa da. Alegia, mago batek sekula ez dio kontatzen beste bati. Ez, hori ez da horrela, Ez? Ez, mago batek sekula ez dio kontatzen magoa ez den bateri. Baina magoen artean bai elkarbanatzen ditugu. Bai, zuke beste mago bati zerbait nola egiten duzun kontatzen. Claro, hori egiteak ni ere lagundu aldi dalako, berak esan aldi dalako. Hobeto egin horrela. Da igual, berak ematen didan ideia hori, niretzako aberasgarria da. Da igual, niri ez zait okurritu modu hori egiteko, edo gure artean nahiko laguntasuna dago, eta, hombre, beti egongo da norbait ez duen esaten, baina... Zuek errazan zemango duzu besteak nola egin duen zerbait. Askotan, badago, mago bat... Mekanika bat, oinarrizko mekanika bat egongo da. Hori, bai, badaude oinarri batzuk, askotan errepikatzen direnak, teknika batekin truko ezberdin asko egin daitezke, baina ere, oraindik ere, kongresuetan, magoak harritu egiten gara. Hau da, mago batzuk ateratzen dira nosbeinka, eta esaten dugu, eta nola egiten dugu hori. Ez dakit, guztiz ezberdina delako egiten duna, ez da? Beste artetan bezala egiten den bezala, ez da? Picassok lehenengo kuadro kubista margoztu banean, denak esango zuten, hau, soratuta dau. Baina horrek beste zeozer sortu da, nosbeinka mago bat ateratzen da, zeozer guztiz ezberdina egiten duna. Eta horrek harritu egiten gaitugu ere. Galdera bat, ikusita, aktore izateko kursak hartzen dituzu, ez? Aktuatzeko kursuak eta... Aberasgarria da, beti ere edozein arte, nik mimo ikastaroak egin ditut, klaun ikastaroak egin ditut, antzerki posgrado bat egin nuen unibertsitatean, hainbat gauza egin behar dira, azken finean arte eszeniko bat delako. Eta arte eszeniko bat denean, hortik ere edaten du, antzerkitik edaten du, mimotik, klaunetik, eta nire ustez oso aberasgarria ez bakarrik teknikan eta kartetan oinarritza da, ez bakarrik horretan denbora gaztatzea, baizik eta beste hainbat gauzetan. Ja, Imanol, eta zera bat, truko bat gaizki ateratzen zaizunean? Txiste bat, bota. Ez, askotan gertatzen da, bueno, askotan. Batzutan gertatzen da, pon. Eta hori eta zure karta bosteko bihotza. Edo, zazpiko pika, justu, ia asmatzen dut, kasualitate, zazpiko pika da. Bueno, ez. Txiste bat bota, da nolabait konpondu eta beste karta aukeratu. Azken finean gu bentaja bat daukagu. Zeuek ez dakizu ezer ikusiko duzuen. Beraz magoak improvisatu dezake nolabait, beste amaiera bat bilatu nahian. Gauza batzuk dira, zuk neska bat erritik ebaitzen bozu da, odola ateratzen azten baldin bada, hori ja ez dago inor konpontzerik, ez dago konpontzerik. Baina beste gauza asko konpondu leike ez, eta momentuan, da pixkat. Gauza horiek modatik pasauta ez daude, emakumeak ebaki eta kontu hori edo? Egia da, mira, magiak badu... Ez, oin gizonezkoak ebakitzen dituzte. Salto bat eman du, Egia da, magia nahiko kasposoa dela alde horretatik. Gaur egun egiten dira, orain dela 200 urte egiten ziren trikimailu berak. Gaur egun, oraindik ere, posible da mago bat ikusta txinatarraroak egiten horrek. Aro bat, beste bat. Eta egiten zen, orain 300 urte. Eta metodo berarekin. Gustatzen bat da? Oso politia da, oso estetikoa. Baina, magiak ere, txalto bat eman marko luke. Gaur egun Shakespeare ere antzokietan ematen da. Baina badaude idazleak, gaur eguneko antzerkiak idazten dituztenak. Magian ere berdina gertatzen da. Badaude mauak magia zaharra egiten dutenak, emakume bat erritik ebaki, edo aro txinatarrak, edo lako magia zaharrak, truko zaharrak egiten dituztenak. Baina nola bait ere, pixkat evoluzionatu behar da. Baina bai, pixkat... Magotik mentalistara, zer bada mago bat, oin izenatza etortzen. Mentalismoa bada magiaren atal bat, Atal bat. Bai. Hau da, ni aretoko magian saria eman didaten bezala... Jakita pentsatzen nahi nahi zen, da... Aretoko magian saria eman didaten bezala, beste batzuei mentalismoko saria eman zioten. Bere trikimaioak mentalismoaren barruan zeudelako.
Gauza, klaro, guk askotan kartetan ikusten dugu argi trampa badagoela. Pues ez dakit, eskutatu du mangan, edo ez dakit, eskutatu du nolabait, edo zenbatu du gaizki, edo... Claro, mentalismoan, kartak ez daudenean, dena dela pentsatu karta bat, edo pentsatu ez dakizetan, nik asmatzen dut, horren harrigarria da, eta horren zaila da ikusta, non dagoen trukoa, askotan ere guztu dugula, tipo horrek poterak dukin barritu. Baina mentalismoa ez da, oza, magian etapa. Hemen antxa daukat, eta bere karta gartuta etorri da. Bai, ikusi horren, bai. Eta berak ere esaten du, ze esaten duzu bazu? Ze esateta, ez nahiz konturatzen. Kartak botata, ze asmatzen duzuzuk? Bueno, ez, bi tipo daude, bat, beste magia modu bada, baina... Bai, azkenean baita, bai. Erakutsi. Ze, zu zer egiten duzu? Bi klase dauzkat. Bai. Bueno, ni divertitu itet, Osa, ez nahiz, honetara ez profesionalkit, ez. Tarota da, eta etorkizun asmatuta hori egiten duzu. Hau edia, tarota, eta hau badakizkit botatzen ikastarua inun, eta hori guztia. Eta gero, niri gustatzen zaizkit hauek, oso zen tarota da baita, baina da espiritualki azteko pertsona. Eta orduan, bakoitzai emateio tarea bat, igual, geizki zaude, daramatzazulako zureak ez dien kargak. Eta orduan egin behar dezu zure aztana parte, eta ondo jongo zea, olako kontuk. O zaude oso lotuta iraganean pasatu zaizun zerbaitera, eta hori saltatu egin behar dezu. Ez, positiboa dira, bestala ez nintuzke botako. Barkatu, ala ere, zenazten nahi naiz, hemen beldurra alde batean, eta hemen berriz zera kuriosidadea, beste jolaz bat egingo diazu. Errotuladore bat, bale? Hontxe behar izango dugulako. Eta hemen txen neure ondoan zaudela, beira, joango nos horrela karta botatzen, ondo ikusten da, hortxe, ez da? Kartak horrela botatzen, da zeuk nahi osunean esan alto, bale? Geratu, hortxe nahi osunean. Geratu? Hortxe, bai ikugu. Eta ikusiko gu zein izan den karta, beira, jotako pika, hortxe. Eta egingo otzezu sinaduratxo bat, edo zeuri izena jarri, edo karta, edo... Hortuta nago, Asko balio du, Pariziren autografoak. Taloia firmatzen ditu. Liburu asko firmatzen ditu, bai. Taloiak eta ukondoak, ez da? Paco Aristi. Oso. Eta neure eskua ere sinatu du ikusteko, nik aldatzen ez du dala eskua, Oso ondo, hiru esku ez ditu dara ikusteko. Paco Aristi, hor txau, sinatu, hor ondo ikusten da. Bai. Oso, itxiko gu, jotako pika, hemen txe. Eta zeuk sinatuko zu, hemen txe, amarra, bale? Horrela jarriko dut ere, ondo ikusteko. Horrela. Jaime. Pizkat putzen gogu tinta zikatu egiten, oso ondo, hau, ez dugu behar. Oso ondo, eta neure eskua oso ondo sinatuta ere, oso importantea, oso ondo. Jaime eta Paco Aristi, hor txaitu, beira. Karta bat itxiko gu gutxi gora bera, goikaldean, eta bestea, pues erdikaldean edo azpitik, berdin dio. Eta ebaki baino ez dugu egin. Ebaki baino ez, hortxe, Horrean begira. Paco, zauka horkituko dozu, Jaimeren karta. Nik ez herrin gabe. Begira, jarri hemen txeskua eta egin klak. Plaseatzen hau, baina nik ateako. Egin, hola. Ateazuk. Zuk ateako zu, egin gestu magikoa, hola da. Egin. Hori da importante, gestu magikoa. Eta bere karta, Kainekoa da? ez, bere karta, Jaimena, bihotzetako amarra, buelta mandu, sinatuta eta guzti. Jole! Zeukin jozu, nik ez dut zerri. Mira, oso importante, ikusi. Sentitu duzu, karo, sentitu duzu, lagun magia, mira. Beste genuen behar roain Paco, mago. Hemen, ez dago... Falta zitzaiguna. Barita batekin desagerara Ez dago beste kartari buruz gora, ez dago zure karta hortik. Bihotzetako marri txiko gomentxe, eta hementxe ez dago karta gehiagorik sinatuta. Ez da buruz gora ere, ez da? Itxi baino ez dute egiten, Mesedez, gestu magikoa. Zabaldu zeu kartak. Eta bira nola hementxe. Aiba, de dio! Paco! Gainera, Paco Aristiren, hementxe hau, Gainera, bere kartak goian agertzen baldin bada, zeuria azpi... Bueno, batzutan azpian agertzen da itxon gaurrez, igual horrela inezkero... Hortxe bai, sinatuta, biak. Gaina, bukatzeko, Jaime. Jarri hemen eskua, mesete. Bia, jarriko ditugu. Bataren sorbalda, bestaren sorbalaren kontra, bale? Horrela, eta jarri zeure eskua mentxe ere, oso ondo. Eta jarriko ditugu bi kartak, bata bestaren gainean, horrela, eta jarri zeure eskua gainean. Paco eta bio esku manda. Ze politia, ze politia den irudia. Eskontzarako kombinatuko zaitu. Eskontzatan oso politia. Nik uste nahikoa izan dela, zabaldu, bai. Eta ikusi nola Jaimeren karta, eta Paco Aristiren karta biak batean geratu direla. Imanol Itoño, eskerrik asko.